80. hamarkada Euskal Herriarentzat oso gogorra izan zen. Santi eta Josuren heriotzarekin batera, gal, krudel eta hiltzailea indarbete zebilen euskal militanteen kontra. Hala ere, proiektu eta ametze juko egiteko gogo eta asmorik etzuen inork, eta horrela sortu nintzen ni. Nire jaiotza hitz egitekotan, ahaztu ezingo nukeen izena Bautistarena da. Zuentzako, Durangorentzako eta Euskal Herriarentzako garrantzitsua izan bada gizon hori, pentsa niretzako. Aita bezalakoa dut, berak eman zidan bizia. Bautistarekin batera ordea, amets egiteko pertsona ugari zegoen, eta zemento eta palak hartuta, mimo handiz ni eraiki ninduten. Enituen kontatu, baina zenbat haserre eta zenbat barre, zenbat ardotrago lanaren aitzakiarekin. Behonde izuela eta eskerrik asko. Zuen guztion lanari esker, Durangori eta ondorengo belaunaldiei Intxaurre elkartearen proiektua eman baitiozue. Beharra izan duten talde eta pertsonek non bildua izan dute. Durango eta Euskal Herri ezberdin baten alde lan egin dutenentzako babesleku bilakatu naiz. Kultur talde, aisialdi talde, euskera talde eta beste hainbatek jo duten iregana eta ateak zabal-zabalik daude eta egongo dira. Sortu nintzenetik gaur arte, gauza asko ikusi ditut ate horren atzean eta aurrean. Sindikalistak lan arazoei buruz berbetan, begiratu orain ere krisia, langabezia eta zenbat miseria eskuineko politika horren erruz. Aurrak ere ugari ezagutu ditut. Bai gurasoekin etorri direlako, bai baso bete ur eskatzera sartu direlako. Edota kimuak taldearekin, ia ni zoratzeraino heldu zirelako. Urtez urte, zinegotzien eta beren laguntzaileen bilerak ezagutu ditut. Durango hobe baten alde lanean eta PNV-ren politika txigitzaileari aurre egin nahian. Eta nire partez, ohartxo bat. Baserri gehiago eta zemento gutxiago eta animo. Zuen lanagatik espalitz, baserri bat ere elegoke Durangoneta. 1980 urtean, iur eta independentia egin zeneko momentua ere gogoratzen dut. Hori bai, ordutik gero eta bisita gutxiago jasotzen ditut beraien gandik. Noizean behin txikito bat edo gutxienez aurretik pasatu eta agurren bat eskertuko nuke. Eta beste hainbat proiektu bizi eta ezagutzeko aukera eduki dut. Ikasle borroka, txosnen nondik norakoak, emakumeen berdintasunera begira dauden asmoak. Momentu onak bai, baina gogorak ere bizi izan ditut. Urte luze hauetan, maite ditudan pertsonak mehatxatu, kolpatu, torturatu, espetxeratu eta nigandik urrun eraman dituzte. Gogorra da, une horretan bihotzean sentitzen dena. Amorrua, mina, gorrotoa, izua, ardura, sentipen nahasi pila. Horrela gaude orain, 17 lagun faltan botaz, eta larriena, beren aurpegiak ere ezin ditugula erakutsi. Baina espainol hoiek ez aldakite arazoa ez direla beraien aurpegiak. Gure maitasun inkondizionala da, inoiz aldatu eta desagertuko ez dena. Eta nire plazer handiena, gure lagunetako bat askatzen dutenean. Balbinoen parantza jentez gainezka dagoenean, eta dantza, eta trago, eta txampana, eta musuak, eta argazkiak endu. Ai, jene, zenbat maite ditudan ongi etorriak. Errepaso horretan ezin ahaztu 2000 urteko abuztu madarikatu ura. Urko eta aranbak utzune handia utzi didate bihotzean. Inoiz ahaztuko ez ditudan lagun eta lankideak, txiki, ruso eta goiorekin batera, izar berri bat piztu dute Intxaurreko zeru gainean.
Errepasoa egiterakoan ordea, ezin ahaztu zuek baitzarete egunez egun bizia ematen didazuenak. Herri asanblatetan, hauteskundeen prestaketetan, greba antolaketetan, denetarik bizi izan dugu elkarrekin, eta horrek batu egin gaitu. Inoiz desagertuko ezten kate motza sortu da ni eta zuen guztion artean. Kate motza esan dut, baina garrantzitsua. Eta hori, inork baino hobeto, espainol hoiek dakite. Azken urteetan, ilegalizazio eta apartheid egoera ezarri digute. Guztiok gara ilegalak, eta badakizue gauza bat? Legala izateko, Rubalcaba, Zapatero, López, Rajoy, Imaz edo Urkulluren bezalakoak izan behar badugu? Ni oso harronago ilegala naizelako. Gauzak ongi egiten gabiltzanaren seinale garbia da hori. Nik neuk ere, txapel gorri eta berdeak ezagutu ditut. Behin baino gehiagotan miatu naute, nire gogo guztien kontra. Gogoratzen dut, ni defendatu nahian, ateak itxi eta teilatura igo zineteneko ura. Eskerrik asko momentu hartan bakarrik utzien induzutelako. Eskerrik asko barruan egon zineten hoi, kalean korri eta korri eta teilatukoei. Une horretan, benetan postu nintzen, ezkerra bertzaleko lagun leialak ditudalako. Buruan dukat, goizean, txutxi eta garbina etorri ziren gugana eta kanpora ateratzeko esan zizueten. Jo, zelako momentuan. Lupik kartela atera zuen leihotik. Nire aitaren etxea defendituko dut. Momentu horretan, malkoa erori zitzaidan zementu hotzetik bera. Gerora, guardia zibila ere etorri da. Baina, badakizue zer den gehien mindu nauena? Nire familia ukitu izana. Urte luze hauetan, nire ardura eduki duten hoiei Madrilera joateko deia iritsi zaie. Oraindik ez dakigu zergatik edota zertarako. Garzon delako horrek ezagutu nahi omen ditu. Ba, jakin dezala, guk ez dugula bera ezagutzeko inongo gogorik. Hilaren 15ean, kotxean igo eta bidera ateratzen zareten momentuan, gogoratu ilargiraino eta bueltan maite zaituzte dela. Eta esaiozue epaile horri nire partez, herritik sortu nintzela herriari emateko.